Gaurkoan erromesaren bidea zeharkaldiko lehen etapa egin dugu. Abaltzizketatik irten eta Laister iritsi gara Larraitzera. Hemendik aurrera aldapa gogorra igo dugu Iratzustako lepora iritsi geran arte. Paraje ederretaz gozatu dugu, naiz eta ez genuen uste hainbeste elur topatuko genuenik. Maixux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Enirio Aralarko mankomunitatea Euskal Herriko mankomunitaterik zaharrena da. 1909 urtean sortu zen, eta garaiko Villafranca osatzen zuten herriek eta Amezketa Batasuna osatzen zutenek biltzen zituen bere barnean. Mankomunitatearen helburua Enirio Aralarko mendien kudeaketaz arduratzea da Gipuzkoari dagozkion zatian beti ere. 1984 urtez geroztik Gipuzkoako parkea Natura Parkea da. Tahlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Alar mito eta kontakizunez jositako lekua da, errealitatea eta kondairak nahasten diren tokia. Tradizioak dioenez, mendilerroko biztanleek hainbat forma hartzen zituzten. Mari, Erensuge, Gentilak eta bar. Baita ere, aitzindaria izan da arkeologiaren eta naturzientzien esparruan egindako azterlan asko eta askotan. Lau buru bat gato batean baino Euskara gara. Ilargirik gabe marea gora. Aralarko belardietan artzaintza historia aurrekoa da. Gaur egun behiak eta artilatxak ikusten dira bazkan. Daideazabal izenburupean gazta ekoizpen garrantzitsua dago. Potxokak ere aipatuko ditugu, bertako zaldi arraza baita. Arrumaren egaldia lumani berriaz.